Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxu Eizagirreren konpainian. Kaixo, Beatriz! Hau, Estitxu! Bueno, seigarren saiontan, hogeigarren mendera egingo dugu jauzi, eta iraultza industrialera joko dugu. Zehazki, gaurko saioan, sozialismoaren eta marxismoaren lurraldeak izan ziren haietara edo bidaiatuko dugu pixka bat, ez? Aber, azaldu laburrean industria iraultzak ekarri zituen pentsamolde berriak. Uh-huh. Bueno, industria iraultza, nolabait Inglaterran eta kokatzen dugun, baina gero hortik sortu zen klase berri bat, langileria ez, proletariadoa. Orduan, proletariadoaren eskubideen alde borroka egin zuten mugimenduak ere sortu zian, sindikatuak esate baterako. Eta handik ideologiak, bai, goratzen gara baita ere, 1848an, Marxek eta Engelsek idatzi zutela manifestu komunista, ezta? Orduan, bueno, handik proletariadoaren, behar hortatik, sortu zian baita ere, marxismoa, sozialismoa, komunismoa, gero, egoera guztia, gero, lehenengo mundu gerra, gertatu zan baita ere, Sovietar Batasunaren jaiotza, Rusiar iraultzak, orduan hor nolabait mugimendu ideologiko berriak sortu zen. Eta feminismoa haietatik ere busti egin zen. Mm-hmm. Proletariadoa sortu zen bezala, proletariadoren barruan ere klase sozial berri bat sortu zen. Zala, emakume langileak. Mm-hmm. Bai? Emakume langile esaten dugu, ez etxe lan egiten zutenak, horiek, badakigu, metidanek existituten klase soziala dela, behiziketan labit, lantegietara, industrial iraultzak sortutako lantegietara, hurbiltzen hasi zian emakumeak. Bai? Tarduan hor, ja, emakumearen esparrua ezan murriztu erreprodukzio lanetan, ama eta zaintza lanetara, baita produkzio esparrura ere, ezta? Horria lantegietan lana egitea soldatapean. Nolabait orain arte bakarrik gizonek egiten zutena. Orduan dauzkagu goi mailako emakumeak eta erdi mailako emakumeak jarraitzen zutenak beraien bizitza burgesa edo eramaten altzuten moduan, ze hor lehenengo mundu gerrak gertatu zen, sufragisten mugimendua dakigu emakume jantziak eta burgesak ere parte handia izan zutela. Baina hor erdi mailako emakumeak proletariadoa ere, hortxe daukagu, ez? Emakumeak lanean lan baldintza gogorrak eta soldatak eta baldintzak gizonezkoak baino okerragoak. Eta sozialismoak eta marxismoak eta bai bilatzen zuten jabetza suntxitzea, eta esan duzu feminismoak ere edan zuela pixkat ideia horretatik, ez? Orduan jabetza ateratzen degunean gure bizitzatik edo ekuazio hori, ze aukera berri sortzen dira feminismoak landu izan du ditun bizitzan tolatzeko modutan eta vale. Bueno, begira, pixkatu horri azalpenera emateko jungora Errusia eta Sovietar Batasunaren sorrerara, vale? Hor 1905an lehenengo iraultza mazen, gero 1917an hor ja Sovietar Batasuna sortzen da historikoki nolabait eta hor egon zan mugimendua. Horrek hau dies denok ezagutzen dugu Lenin bat, ez? Bere inguruan emakumeen mugimenduaren alde eta emakume langileen mugimenduen alde lan egiten zuten emakumeak aipatuko ditugu aurre esago, Kolontai, Zetkin eta konpainia, baina hori ez Lenin bati, non jabetza pribatuaren kontrako posizionamendua zeuen, berdintasuna, askatasuna, kolektibotasuna, hori ez hor feminismoarekin esan etorri eztabaida handia zituen, zebeak ikusten zuen, adibidez, emakumeen kontuak eta emakumeen borrokak kentzen ziola indarra langileen borrokari. Eta bere ustez, emakumeek burujabetza izango genuke, lortuko genuen burujabetza izatea, langileen beraien burujabetza lortzerakoan. Hau da, nolabait, mundu osoan iraultza sozialista karrakasta izango zuen garaian, orduan lortuko zuen emakumeak burujabetza eta eskubideak. Orduan, nolabait, jartzen zuen langile mugimendua feminismoa edo emakumeen eskubideen aurretik. Bai? Eta horrek sortu zen pizka kontraesana Leninen kasuan marxismoa, sozialismoa eta feminismoaren artean. Beti esan hona gertatu, daude beste autore batzuk, zeintzuk bai parekatzen dituzte, posible dela parekatzea feminismoa eta marxismoa.
Tornoan hori ez, 1917ko konstituzioak, bai onartzen zuen, bai gizonezko, bai emakumeek, bizitzako edozein esparru, bai ofiziala, bai publikoa, pribatua, kulturalki, kulturalean esparru guztietan aukera berdinak eta eskubide berdinak izango zituztela, ez? Orduan, hor, internazional komunistetan ere, Kolontai, Zetkin, Rosa Luxemburgo eta elkartzen zirenean, bai egiten zuten lan berezia komunismoaren barruan, nolabait emakumearen papera zehazteko. Eta hor bai aipatzen zen jabetza pribatuari lotuta, ez? Ba, bueno, dana kolektiboa baldin bazan, nolabait amatasuna ere kolektiboa izan behar zuela, ez? Amaren amatasunaren aintzastezpena alde batetik eta bestetik nolabait gizartea egitea, semealaben ardurak hartzea, kargu egitea, hortako sortu ziren komunak, auzoetan, zubitetan, eskolak, aurreskolak edo antolatu, taldean, auzoan zaindu umeak, baina hortik baita ere, edo adibidez Kolontaikero bat ezabatu zuen eskontzaz kanpoko seme alaba izatea, hija legitimoi kontzeptu hori ere ezabatu zuen. Hau da, inorrena ez baldin bada, guztiona da. Ez? Eta pixkatu hori, eskontzarekin, berdin, bai bigarren, hirugarren internazionalean, nolabait horren alde egiten zuten. Eskontza legeak ere aldatzea. Nola ezkontza aldatzea, ze zentzutan edo? Bueno, hori pixkei bat aurreago aipatzen dugunean Kolontaik, zeberak ematen du bere alternatiba ezkontzari. Baina bai lege horiek aldatzea, nola bait jabetza pribatutasun hori ez bakarrik lurrari eta lantegiei eta enpresei ematea, baita eguneroko bizitzako esparrua, ba, amatasuna, ezkontzak... Primeran, bueno, aipatu duzu 1917ko konstituzioak onartu zula emakumeak gizonen eskubide berdinak dituzte bizitzaren espar guztietan. Eta handik oso urte gutxira 1936an beste konstituzio bat sinatu zuen Stalinek eta kasu hortan zer da gertatu zena? Bai, hemen azkenengo saioetan aipatu izan dugun bezala, ez? Beti feminismoak aurrera pausu bat ematen duenean, beti nolabaiteko erresistentziak aurka egiten dio, kontra egiten du, ez? Kasu honetan, sobietar iraultzaren ondorioz emandako aurrera pausuak, bai emakumeen eskubideen alde, nolabait Stalinek atzera pausu bat eman zuen, edo ez estatu zituen hainbat lorpen, ez? Orduan, nolabait, ordura arte emakumeek lortu izan zuten, nolabait, bai industrian parte hartzea, gerran parte hartzean eta politikan parte hartzea, baina berriz ere geratu zen hor nolabait abortua, dibortzioa, ezkontza legea, prostituzioa berriz ere galduta. Azkenean balantza batean jarri zen, ez? Nolabait familia eredu berri eta amatasun eredu berriak alde batetik edo zaintzalanak eta lantegilanak eta pisu handiagoa izan zuten garai hartan lantegilanak eta zaintzalanak besteak baino. Ordan nolabait horregatik Stalinek ere ba frantzeria hutsan intelektualek bezala edo ba bueno ba traizioa egin zion nolabait lorpenei, ez? Ukatzean aurretik lortutakoak. Primeran. Bueno, saio bakoitzean kanta bat aukeratzen digu Eneritzek eta oraingoan urriko iraultzaren 20. urteurreneko kantua entzungo dugu, oker ez balimanago Stalinek debekatu zuena. Bai, Prokofiefena. Eta jarraian, langile borrokaren barruan emakumeen askatasunaren alde lan egin zuten hainbat autore ekarriko dizkiguzu, ez? Bueno, hasteko kontatu norri izan zen Flora Tristan eta ba omen zeukan, bueno, zerikusiren bat Euskal Herriarekin ere. Vale, bueno, aipatuko ditugu hiru lau autore, askoz gehiago dira, ez daude dian guztiak, baina bueno, dianak daudenak bai dira. Orduan, bueno, saiatuko gara lau emakumeen bizitzak eta ekarpenak esaltzen, baina argi dago askoz emakume gehiago egon zirela garrantzitsuak eta izenik gabe pasa direnak historiara, ez? Ba, Flora Tristan berez ez da garaiuntakoa, berez feminismo ilustratoren garaikoa da. Bai, 1843an idatzi zuen langileen batasuna obra eta zertatu dugu hemen, ze bere pentsamendua oso aurrerakoia izan zen bere garairako. Bai, horregatik sartu dugu etapa hontan, naiz eta askoz lehenagokoa izan. Berak aipatzen zuen nolabait nahi zuela, gizonezkoak guri ganatu, emakumeen langileen borrokara eta emakumeen borrokara. Eta berak aipatzen zuen eta oso zaldi potentia, eta zala nolabait, emakumea paria parien artean zala.
Bai, orduan, bai, gero kuriosoa da guretzat adibidez, ba, euskaldun gisa, ba, Flora Tristanen gurasoak elkar ezagutu zutela Bilbon antza denez, bai? Aita militar peruarra zan Espainiako armadakoa eta ez zuen inoiz ezagutu onartu nolabait Flora alabatzat, ez zuen inoiz alabatzat jo legalki. Zer beha komen zuen susmoa edo zurrunbiloan bazegoen benetazko aita Simon Bolibarrekoa omen zala. Eta gero beste bitxikeri bat Flora Tristan, ez diogu kenduna indarra bere obrari, ez? Beste txaskarri batzutan maten du bere obrari pixua kentzen diogula. Baina, bueno, beha izan zen Paul Gauguin margolariaren amona. Eta gero Perez Reverteri, hola... pixkate ekarpen bat egitearen, ba, bueno, Flora Tristanek ja bere garaian hizkuntza inklusiboa zitazten zituen bere obrak. 1843an. Osondo. Eta pixkata, aipatu duzu bere obra izan zala, 1843an, langileen batasuna. Hori da. Bai. Bueno, beste autore bat ere karko diguzu, Clara Zetkin, nortzen bai, hau. Bai, Clara Zetkinek egin zuen lan handia Alexandra Kolontai eta Rosa Luxemburgokin batez ere internazionaletan. Bere Clara Zetkin alemaniarra zan, eta bueno, berak egiten zuen lan baita ere emakumeen inguruan, eta berak nolabait esaten zuena zan, klase sozial, emakumeak izan arren, nolabaiteko klase banaketak egiten zituen. Ba, klase bakoitzeko emakumeak bere beharrak eta bere interesak eta bere borrokak ezberdinak zirela. Hau da, danak emakume izan dakere, ezberdinak zala emakume proletarioa izan edo emakume burgesa izatea. Eta orduan hor, berak landu zituen, esparru bakoitzan bateko klase feminismo hori, ez? Banatzea, interseksionalitate horrekin jaz izan. Emakume bai, baina bakoitzak bere... Primeran. Eta gero, tarteka saio ontara gizon batzuk ere ekarri izan du dituzu. Bai. Eta oraingoan beste bat ekarriko diguzu, Frederick Engels, aber. Bai, Frederick Engels da, bueno, Karl Marxekin batera manifesto komunista idatzi zutenak, baina bueno, Karl Marxek ez zuen emakumeak eta familiaren inguruan hainbeste jorratu gaia, baina Engelsek bai idatzi zula libur bat eta oso garrantzitsua izan da, ze liburua idatzi eta gero, emakume feminista askok hartu izan dute bere liburua eta bere obra handik aurrera beste irakurketa feminista bat egiteko. Orduan, Engelsek idatzi zuen jabetza pribatua, familia eta estatuaren jatorria eta bertan azaltzen du nolabait emakumeren historiari berrikusketa bat egiten dio. Orduan, berak aipatzen du nolabait gizonak behar duela bere herentzia betikotu. Orduan, bere herentzia betikotze hortan behar du emakumea menperatu. Nola menperatzen du emakumea? Sexualki. Eta sexualki nola? Ezkontza monogamoaren bitartez. Orduan, emakumea ja emaztea bihurtzen denetik mugatzen du bere esparrua erreprodukziora. Bai? Orduan, etxean, eremu pribatuan, eta produkziotik kanpo geratzen da. Lan esparru publikotik kanpo geratzen da. Orduan, Engelsek esaten duena da, desoreka horrekin, gizon eta emakumeen arteko ezberdintasunekin bukatzeko irtenbidea dela emakumeak lan merkaturatzean txertatzea. Honela, esparru pribatutik publikoare saltu egiten du alde batetik, produkzio lanetan hasten da, eta nolabait gizonak ez luke bere erentzea betikotu behar hori izango jabetza pribatua desagertuko zelakoan. Mm-hmm. Beraz, Engelsentzako ezberdintasunak ez dira biologikoak, fisikoak edo ugalketan oinarritutakoak, baizik eta jatorria, ezberdintasunarteko jatorria da ekonomikoa. Eta gero ikusiko dugu nola Kolontai, Simone de Beauvoir eta aurrera gaur egun ere Delphi eta hori guztiek jasotzen dute Engelsen teoria aurrera egiteko. Primeran. Eta bueno, orain etorriko gara dagoeneko behin baino gehiotan aipatu duzun autorearengana eta hemen bat egingo dugu aurreko saioan entzulei proposatu genien asmakizunarekin, galdera bat bota genien, ea ze emakumek esan zuen emakume berria behartzela. Eta bota erantzun da. Bai, bueno, Alexandra Kolontai. Eta hoxe da, ba, bueno, ba, ba, aurreko saioan Mary Wollstonecraften inguruan hitz egin genuen bezala, edo Olimpia de Gugez, edo adorazio puntu batekin, ba, kasu honetan, Alexandra Kolontaik ere horrelako dizdira berezia dauka, ez? Bintzate, hoi da, nire sentsazioa. Eta horri gati kontatzen dizuegu pixka bat, ez? Garrantzitsua izan zen. Alexandra Kolontai, bueno, bere familia ekonomikoki arazorik ez zuten, bere aita militarra zen, militar ukraniarra, eta bere ama,
finlandesa zan, eta ondo zagutu zuen gainera Alexandrak Finlandiaren independentzia, prozesua. Eta ni orain asko dugu gogoratzen naiz, zer esango lukera Alexandra Kolontaik orain, Ukrainiako gerrari buruz, eta honi guztiari buruz, eta Finlandia otan sartzea, eta ze irudi izango lukeen berak, zira kurketa. Baina, bueno, Alexandra eta bere familia San Petersburgo bizizian, eta San Petersburgo zan momentu ontran industria gunerik handiena Moskou eta Kiev, baino handiagoa. Orduan, han mugimendu sozialista, marxista, langileen aldeko mugimenduak eta iroltzaileak pilpilak zeuden. Gurasoek ez zuten eraman nahi izan eskolara, justu ideologia iroltzaile eta berritzaile horietaz busti ez edin. Hala ere, eziketan zioten, zigarratxitua zain bera jentzat, eta izan zituen irakasleak izan zian ideologikoki asko markatu zuten Kolontai. Orduan, ezakik gurasoen helburua bete ote izan, ala ez, baina bueno. Kolontai txikitatik izan zen pizkate iraultzaia, mugitua, eta bere lehenengo froga nolabait sistemaren kontra izan zen maitasunez eskontzagatik. Oso gazte eskondu zen, maitasunaz, bere aitari aurka egiten, bere aizpa, Kolontairen aizpa, 75 urteko gizon batekin eskondu zuten. Orduan, imaginatu zelako sustoak hartu zuela aitak, ez? Hala ere, Kolontaik ikusi zuen bizitza hura esala berea, gehiago murgildu zen gazte mugimenduetan, mugimendu iraultzaietan, lantegien egoerak ezagutu zituen, azken erabaki zuen banatzea, bidaiatu egin zuen, atzerriratera zen, ekonomia ikasi zuen, eta bueltatu zenean, hasi zen ja 1905 iraultza, 1917koa, alderdian sartu zen, Leninen aldekoa izan zen, berarekin egon zen iraultza armatu guztietan, bere alde, eta poliki-poliki sartu zen mugimendu horretan. Bere helburua ala ere, beti izan zen, hiru ardatz nolabait, batetik langileen mugimendua sustatu, bultzatu, indartu, baina batez ere berea, arreta zegoen emakume langileen gan, eta aipatu genuen aurreko saioan, ez, gerrari, gerra, lehengo mundu gerraren kontrako mugimendu handia, ezta? Eta orduan hor, Kolontai alderdiaren barruan karguak hartzen juntzan, eta izan zen mundu mailan lehenengo emakumea ministra izatera heldu zana. Eta aurrerago ikusiko dugu nola diplomazia ere biliko zen gero diplomatika gisa, eta izan zen hirugarren emakumeen diplomatikoa munduan. Hala ere hor gero ja Staliniekin desadostasunak izan zituzten alderdi barruan, 22 alderdikidek eta beak barne ikatzitu zuten gutun bat, eta hor desadostasunak juntzian sortzen lehen hila gero eta Staliniak potere hartu zuenean, eta ja partidutik pixkat aldendu intzan. Baina, esan dezakegu, Stalinen purga guztia eta gero, bizirik iraun zuten bakarrak, bai Stalin, bai Kolontai bera izan zala. Eta oraindik ez dakigula oso ondo nolatan Kolontaik onartu eta babesa menzion Stalinek 1936ko konstituzioan emakumeen eskubide ia guztiak urratuta gero. Baina, bueno. Oso ondo. Bueno, bere obrara jotzen bali madegu, horre aipatzen du, ez? Emakume berria behartzela, ez? Bueno, pixkatze aldaketan nahi zituen. Bai, bai. Kolontaik hartzen du, berriz ere Angels, ikusiko dugu aurrerago beste ere egingo dutela, eta bai akzaten du, jabetza pribatuaren suntxipena eta lanmerkaturatzea emakumea, hoi ez dela nahikoa, no? Labait, pentsamendu eta moral aldaketa bat egon behar duela. Ez dela nahikoa legiak aldatzea eta jabetza arekin amaitzea, ez da? Orduan, bai proposatzen duna da, emakume berria. Bai? Eta bere liburutan, gero ipatuko ditugu pare bat edo, norbaitek irakurri nahi baldin baditu, deskribatzen du nolako izan beharko lukeen emakume berri hori. Emakume berria berak esaten du klase sozial guztietan dagoela, edo egon beharko litzatekeela, ez du egiten ezberdintasuna proletariadoa eta burgesiaren artean. Nez eta berak ezagutu gehiago proletariadoa ezagutzen duen. Eta orduan, nolabet, emakume berriaren zat, elburua ez da maitasuna. Elburua da bere nia, nere ni hori, nere, bai? Hori lantzea, berak epatzen dut, maitasuna eta lanaren artean zalantza egin behar baldin bada, lana aukeratu behar da. Nolabait, helburua da ni neu hori da, hori da. Eta orduan,
berak aipatzen ditu hor, hasten da itzaiten nolabait hori, prostituzioaren inguruan, amatasunaren inguruan, ezkontzaren inguruan, nola prostituzioa emakumearen zapalkuntzan oinarritzen den sistema dan, eta ezkontza legeak eta batasun legeak aldatuko balira, posibil izango liratekeela prostituzioa, prostituzioarekin amaitzea, edo amatasunarena berdina, ez? Nola emakume berria eta azke hoi posible izateko, nolabait ere, amatasunak sortzen dituen zamak ere arindu behar diela. Hori, ba, komunak sortzen, eta nolabaiteko seme alaben jabetza kolektibizatzen ere, ezta? Eta hor bera, ezkontzari buruz ere aipatzen du, ez nolabait, berak beste alternatiba bat ematen du. Eta dela, batasun askea. Bai? Ari gara hitz egiten, imaginatu, Europan, edo Espainia mailan, Estatu mailan, edo Euskal Herrian, 1910, 1925, 1920 urte inguruan, batasun askeaz. Hau da, ezkontza legalari, edo nolabiteko, alternatiba gisa. Hau da, bakoitzak bere bikotea, errespetuz, indibidualtasunez onartzea, bere askatasun osoz, emakumea bikotea horren mepekotasunetik atera, bai, hitz egiten du emakumeek pairatzen duten moral sexual bikoitza hori, ezkontzaren barruan nolakoa da eta gero, ezta? Eta pixkat hori batasun askea berria nolabait ere baita ere lotzen du hori jabetzarekin, ze azkenean ezkontza zer da? Jabetza pribatu bat nolabait, kontratu bat, jabetza kontratu bat eta gainera disolba ezina. Orduan, berentzako hile dira nolabait, emakumeari kateak jartzea. Emakumeari eta maitasunari kateak jartzea. Bueno, marxista, komunistak ekarri dizkiguzu eta anarkistak zer? Bueno, ba, hemen daukagu emakume bat, hau nek ere bere bizitza potentia izan zuen, Emma Goldman. Eta hau ibilida saltoka, Sovietar Batasunetik Amerikara. Imaginatu, hori gerra hotzaren hasi aurretik, baina hortxe, bale? Orduan, bea bizizan San Petersburgon baita, kolontai bezala, eta bera, emakume langile proletariadoa adierazle bazan, berak ere oia lantegi batean egiten zuen lan, bizi baldintzak txarrak zituzten, eta nolabait lortu zuten Ameriketara emigratzea. Familia judutarra zan, eta bueno, lortu zuten Ameriketara emigratzea. Baina, Nueva Yorkera iritsi zenean, gertatu zitzaio nolabait Sobietar Batasunean bezala. Iritsi zara ala, diru gabe, baliabidere gabe, eta bukatu zuela beste oia lantegi batean. Bai? Eta orduan, ba, behaz izan nolabait aldarrikatzen eta ikusten emakumearen egoera munduaren alde batean zein bestean berdina zala. Hor jarri izan harremanetan ja mugimendu anarkistekin Ekman ezagutu zuen, eta berak ja murgildu zuen guztiz mugimendu anarkistan, eta lako ekitaldi batean, ekintzaren bateren dorioz, detenitu egin zuten, polizia detenitu zuen, eta txilotu egin zuten. Egon zan urte bete kartzelan, baina kartzelan aprobetsatu zuen jasteko, nola intelektualki jasteko, irakurri zuen pila bat, Nietzsche, Turo, asko irakurri zuen alde batetik, eta bestetik emagina izateko ikasketak egin zituen. Baina, kalera atera zenean, askatasuna lortu zuenean, emakume bizitza eta egoerak asko sobeto ezagutu izan zuen, emagin gisa lan eginda, ezta? Orduan horaz izan, bere borroka, nolabait, amatasun askearen izenean, ezta? Antisorgailuak erabiltzen ikastea, zabaltzea, abortuaren alde, eta gau, hori, Amerikako estatu batuan, 1916 urte inguruan, ba, bueno, zan, zogarrezko, pentsaezina, eta pentsaezinaz gain, delitua zala. Eta gero, alako batean, ja, bota zuen baita ere, derrigorezko soldaduzkaren kontrako aldarrikapena egin zuen, eta ja, FBI-a, junzan, eta detenitu zuten, eta deportatu egin zuten. Eta han sortu zen, ja nolabait, Amerikan, eta estatu batuetan, Emma Goldmanen goitizena. Dala, Emma Gorria, edo Amerikako, estatu batuetako, emakumerik arriskutsuena. Orduan gure Emma, bueltatu zen berriz, Sobietar Batasunera, eta ikusi zuena, kizitza joan bat ere gustatu, eta bere liburuetan jaso zuen, ez? Nire Sobietar desiluzioa edo lako izen buruaz bere esperientzia bueltan. Baina esan angeratu, zai ez, Espainiako Gerra Zibilan ere urbildu egin zan, eta bueno, ba, Federica Montseny eta Durrutikin eta egon izan zan baita. Eta hola, nolait ezisteko, baina hola, esaldi potente joitako batekin, Emma Goldmanena entuzen ere, izan zan, ez dut, ezin badin badut dantzarik egin,
ez dut iraultzaren parte izan nahi. Primeran. Bueno, ba, esaldi borobil eta polit horrekin, agurtuko dugu saio hau, eta beti bezala irakurlei utziko diegu galdera, asmakizun jolas bat, edo urrengo saioaren amua izango dana. Eta zein da botako diezun amua irakurlei? Bai, ba, urrengo saioa berezi izango da, ze orain arte hainbat autoren inguruan hitz egin dugu, eta urrengo izango da monopolioa izango du gure autoreak, ze hain zuzen ere Simone de Beauvoir da, eta bueno, Simone de Beauvoir pixo handia dauka gure historia honetan, orduan galdera da, ea Simone de Beauvoir feminista, zan?